leloa esaten duena nahi dugula bizitzak indarkeriari gabeko bizitzak eta bizi nahi dugula azke bizirik eta gaude antolaturik. Orduan, bueno, nabarmendu nahi dugun berriro ere salatu behar ditugula muturreko indarkeriaz gain beste indarkeri motak behin eta berriro ematen direla eta gainera ez da ez ezagunen indarkeria baizik eta oso gertukoa eta hori nabarmendu nahi dugu. Fokoa bai komunikabidetan eta bai instituzioetan jartzen ari da erala ez ezagunen muztruak izango balira ez ezagunak, baina ez 180-eko indarkeria ematen dala familiaren eremuan dira gurasoak, dira aitak, anaiak, dira kuadrillakoa, dira lanekoak, eta orduan desenfokatzen bada, jartzen diren baliabideak ez dira balioko. Hori alde batetik eta beste aldetik, ez dugu esaten ez dela existitzen beste indarkeri mota, baina da 90-11 besterik ez. Hori alde batetik eta behin eta berriro azpimarratu nahi dugun historia hori. Eta beste aldetik, azperturik gaudela argazkietaz, lazo moratuak, baliabideak eta neurriak baliabiderik gabekoak eta benetako gaia garrantzitsua dela agenda politikoan lehenengo lerroan egon behar dela. Dejad de agredirnos!